Oso ezaguna da. Segurasko gutxi izango dira Dani Carvajok adina ordu pilota jokalekutan pasa ditunak, ez dakit. Gaur egunean behintzat ez dut uste beste inorrengo denik, hainbeste ordu iparraldeko, Nafarroako, Gipuzkoako plazatan eta ibili dena. Bera, sekulako lana egiten nahi da, jasotzen ondare bat, pilota jokoen ondarea, eta beraz eskertzekoa da Dani egiten naizean lana. Dani, gainera da, pilotari izateaz aparte, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, eta arkitektura fakultatean ematen ditu eskolak, eta bere ikerketa gaia izan da plazak pilotarako herrietan eukiduten, espazio horiek eukiduten nolabait eragina, ezta? Hirigintza ikuspegitik zer suposatzen duen herri batean horrelako plaza bat pilotarako eukitzeak, eta horrek nola eragiten dion hirigintzari oro har. Baina gainera, bere denbora librean dedikatu da jolasak eta diseinatzera, eta gaur hemen aurkeztuko digu, berari utziko diot aurkezten, karta joko bat. Berat diseinatutako karta joko bat. Dani? Berak esan duena pelotaiak ordu gehiago sartu dituzte plazan ni baino seguru, baina ikerketa dela eta egila da ordu batzuk sartu dituzela. Aurkeztuko izuet, ekimen honen jatorria da, kamisetare jantzi dut, Gipuzkoako Federazioak 100 urte egiten ditu aurten, eta lantalde bat hasi ginen pentsatzen ze ekintza izan zitezkeen erakargarriak edo pelotatik aparte planteatu genitun, da Federazioaren 100 urtearen liburua, hori datorren hilabetean edo aurkeztuko dena, eta beste zea ekintza izan zen pilota jokoen kartak aurkeztea. Idea ez da guztiz originala, naipe jokuak ezagunak ditugu, eta beste federazio batzuk, beste lurraldeetako federazio batzuk antzeko ekimen bat egin dute. Baina karta jokuen helburua da pelotaren ondare guztia ahalik eta atalka baldin badere erakustea. Zaila da gaur egun pelota azaltzea, labur bilduz azaltzea, modalidade asko daudelako, material eta errementa asko daudelako, eta karta jokoaren bitartez iruditu zaigu dela erarik errexena pelotan ezagutza ez duten edo ezagutza ez dugun jendeontzat zabaltzeko. Ze naipe jokuak, karta jokuak gure lurraldean zabalduta daude, eta pelota jokoa, zoritxarrez, pelota joko tradizionala ez da hain ezaguna. Eta lehenengo helburua zen, ezagutze ez den modalidade horiek ezagutaraztea. Kaletan banatu daude urreak, bastoak, ezpatak eta kopak, bai? Eta hemen banaketa hori, lehenengo kartan urrea pelotak izango lirateke, denak aman komunean duten zea delako, elementua delako, pelota bera. Ez da pelota modu bat bakarrik edo pelota mota bat bakarrik, pelota asko daude, bai erramenta askoak eta bai eskuzkoak, eta hori da bilatu dana, neurri zaldatu deu, aukera polita zalako kartak neurri berezia egiteko ikusi ahal izateko, bestela esku neurriko kartak erabilita ez delako hain zea. Hemen urrearen irudian laburbildu ditugu barruan, barajan aurkitu betezken beste erramenta guztik eta jokamolde guztik, eta jaztegia bereizten blean edo luzean. Blean paretaren kontra litzateke joko zeharkakoa, zuzena ez dena, eta luzean erreboteare sartuko genuke edo bote luzea edo laxoako jokuak. Ez dira bi hauek bakarrik, bakoitzean hainbeste daudelako, eta hemen hirutan banatuko genu, hiru pelota modalidade, hemen jarriko errebotekoa jarri dugu, erramintazkoak eta eskuzkoak. Hemen ere errebotezkoa pelota bat da, baina hemen jarriko genu luzeko jokuak, laxoakoa bat delako, bote luzako beste bat delako, eta erramintazkoak ere, egon daitezke, blean jokatzeko edo errebotean edo laxoan jokatzeko. Lauak erabilita, pala motza, paleta larruz, paleta goma. Ikuste zuea, pala erabilitare, pelota hainbeste daudela, eta hemen jarriteu luzeko edo joko zuzenetan dauden pelotak. Laxoa, bote luzea, pasaka eskularruz, errebotezkoa eta pasaka
eskularruarekin eta eskuz. 6 zenbakian, pala motza, pala, joko garbia, zesta punta, erremontea, eta erraketa. Azterketa egiteko moduko zeak, modalidadean aia ikasten jutekea, karta jokutan letra oso txikia ikusten da eta ez da ikusten, bueno, ez de jarraituko beste herramienta askoz gehiago delako, eta gero aiatzegean nien ja figurata pilotaria, bezerik gabe, eta zalditan erabili deu maskaradako personai bat edo dantzari bat, eta denetan errepikatu egiten da zaldiaren irudia, eta erregea, kasu honetan, oteiza erabili dugu, naiz eta pelotari ez izan, enbildar familikoa, errebote jokalariak, hori jokuak, eta berak gero pelotaren inguruan egin duten hausnarketak eta ikerketak eta bastuak, egurrarekin, palarekin lotuta, bai? Ja, ikustezue, erabili duen irudien antzekotasuna bilatzen nahi gehala, pixkat erakargarri egiteko, pala eta xariak ja atxiki bat egiten du, ez da kolpez zehatzen, baino laburbilduz erramintaren erabilpena antzekoa izango litzateke, palaren antzekoa. Ja palak ere badaude, motza, pala larruzkoa, paleta edo paleta gomazkoa. Erraketare sartu dugu, raketista baitulako, lehen emakume profesionalak izan dakoak, eta xare izango litzateke raketaren aintzindaria edo, eta gero paleta eta pala. Bostekin hainbeste zea, eta matxarda jarri dugu, hau izango litzateke xarearen jatorrizko, esaten duten, jatorrizko erramintaren zea izan zitekeena, pala argentinare bai, paleta argentina, eta ja figuretan, pelotaria berriro leheno eskusa saltze zana, guan xarearekin, eta zaldia, eta erregea ordez erregina lehenengo emakume pelotari profesionala dielako raketistak. Niretzako ikerketa honetan ikasi deten edo gutxien ezagutzen nuen, ni zesta jokalari izan da gutxien ezagutzen nuen erraminta, eta gero ikerketan ondorioz ezagutu dut eskularru motza dela lehenengo erraminta, palaz aparte, lehenengo erraminta, eta joko garbila, eta xistera, eta zesta puntaren jatorrian egon daiteken erraminta, eta eskua babesteko sortua, hau izango litzateke eskularru motza, garapen propioa du, hasieran eskularru motz oso motza zen, kazo antzeko bat, eskuaren neurrikoa, eta gero eta luzeago eta urrutiago botatzen hasten da, eta gaur egun daukaguna eskularru motza errebotean ezagutzen deuna, eta laxoakoa luzeagoa ja 20. mendean garatu dena. Eta hemen bi atxikitikan eta atxiki egiten ez denean txirrizte egitea edo atxiki egitea, kasu honetan atxiki handiegia egiten dena, zesta puntan jokalaria. Atorrian badagola puntaboleako erraminta. Puntaboleako erraminta da guante luzearen lehen erraminta profesionala, eta hemen badago Guruzeaga lesio ondorio sortutako mauserra, eta hemen erreboteko hauzan karten helburu nagusitako bat, errebote ez dela hain ezaguna. Guante motza xistera botilua eta kontatzaile xaxari epailea. Eta hemen bi aldiz jarri dugu puntabolea, badagoelago evoluzioa, hegoaldean ez dugu ja galdu eginda, naiz eta laxo elkarteak txapeleta bat antolatu frontoian, trinketean jolastuko lukete egokiago, baina iparraldean oraindik ere Euskal Herriko txapelketa jokatzen da, han xiloa daukate, trinketetan, sarea eta bibien kontra jokatzen dute. Eta gero, personai garrantzitsuena plazan, bai kontaketa egiten dulako, partiduaren goraberak azaltzen ditulako, eta da xaxaria. Garaiaetan, gaur egun arraia kontatzeko banderak edo figurak erabiltzen direnean, garai batetan adarrak, zuhaitzetako adarrak, oraindik ere baigorrin erabiltzen dute, han atzean duten aristiaren adarretako batzuk arraiak markatzeko, eta hori daka eskuan. Eta hemen guantea jarrita, zaldia, eta hau bilabonako mankua, personai hurbilenetako, Bitoren bil ere izan zitekeen, edo beste hainbat pertsonai, zubietarra jarriko lukete hemen, zuek aukeratu izango zen, baina pelotai profesionala, erreboteaz jokatuz gain, blean, puntabolearekin, txikito dei barrenda kontra jokatuta, eta gaixotasun baten ondorioz besua galduzula,
eta ikusgarri izango zen, bera jolasten ikustia eskerra izan da, nola ingotezun, bai sakia eta bai nola moldatzen da, baina abildade handikoa eskerra izan da esker paretian jokatzeko ere, bere bentaja hori eguzun. Eta gero bukatzeko kopak, kasu honetan txapelketak, bai? Txapeldun izatearen esanahia bakigu ezer dan, eta txapelketetan kopak banatzen dira txapelaz gain. Leheno pelotakin aipatu duten berdina, blean edo eskerpareta edo frontisen kontra jokatzen denean, eta plazakoak, zuzenekoak edo blean ere plazan jokatu daitezkenak, beraz bi espazio, hemen ja sartuko nitzateken ere ikerketan aipatutako espazio horien garapena, kanpokoak eta trinketekoak, trinketean bai blean eta bai pasaka jokatzen dena, luzeko jokuak, joko zuzenak, bote luzea, errebotea, pasaka eta laxoa, eta gero txapelketak erramintazkoak, zesta, joko, arbi, pala, xare, erremontea, eta eskuzko txapelketak, banakakoak, binakakoak, bote luzeakoak, graunia, hainbat falta dira, txapelke jo, baina seia zan da, sei bakarrik gaukatuta. Eskuzkuak, banakakoa, binakakoa, gau pixkat, komplejoa da ulertzen, agian beltza izango zan, erresu izango zan jokatzeko, baina ohituko zazte. Eta, esan deten zean, gutxi ezautzen dira modalidadea, txapelketa, laxoako txapelketa da, boteluzea berreskuratu da, baina izango litzateke Euskal Herriko txapelketaik zaharrena eta Bastamal errekan oraindik ere mantentzen dena, eta espero dezagun errebotea ere Gipuzkoan mantendu ote daiteken hainbeste urte, erroteko txapelketa Enrique Abril dela eta txapelketa internazionala hasi zena ja 90 bat urte izan ditazke Enrique Abril gutxillo, baina laxoakoa galduzan errekuperatu zuten eta nire ilusioa izango litzateke erreboteak ere hauek duten izaera mantentzea. Oitz, arraio, zirurita, batzutan bi talde, batzutan hiru, beste batzutan bakarra. Errebotean, gustatuko litzateke, zuetak aurten bi ateatxun bezala, herritan, talde bat baino gehiago esatuko balitz, ze esanik ez beste herritako talde bat ateako balitz, baina, ja pixkat, kirol internazional hauen kontra egitea zaila da, eta federazioak egiten dituen beste ekimenak dira, irisgarriak edo irisgarritasun murriztua edo dutenen beste txapelketak, irisgarritasuna edo beste egoera diferenteak, hau da, pelota jokatzeko aukera etzan garatuta eta oidu usabeak eta hasitako ekimen bada, federazioan ekimen bada, eta hori ere azaldu nahi genuen da, erregia izango litzateke, Usurbil hemen jokatzen den pala egokituko txapelketa, guain pelota egokitua beste modalidade gehiota zabaldu da, eta hemen ere egin beharreko lana. Eta bi karta gehiago atea ditugu azaltzen, pelota jokua 16. mendetik datorrela gutxinez, gehiago espalin bada, eta naipe jokua ere 16. mendean ja ezautza zan. Orduan, honekin elkartu nahi izan dira, bai karta joku aintzindaria eta pelota joku aintzindaria, nik uste bidea jakin gabe elkarrekin egin dutelako, eta gaur egun karta joku honekin uzartu delako. Eta beraz, helburua betetzen deun, da ezagutza hori ez daukagunok gehiago ezagutzen dugun, eta daukagunok, baina altxor txiki bat eukitzea bezala izango litzatekela, liburu bat izatearen antzekoa dalako helburua. Eta besterik gabe, eskerrik asko, Antxon Mendizabala emango dio ditza, berak daukalako zer esanik pelotaren ezagutza eta jakintza guzti honetan, ibilbidean ezagutu ginalako. Eskerrik asko. Estuko dizuet, Antxon Mendizabal, seguruna Antxon Mendizabal esan da, baten batzuk, behintzat, buruan eukiko dezue Antxon Mendizabal eskultorea. Bai, bera da. Antxon Mendizabal eskultorea daukagu hemen gaur zubietan, eta Danik ondo esan duen bezala, Antxonek beste 11 saltxa eta 11 ekimenen artean, izan da oihartzunen errebotea eta bote luzea eta pasakako aldaera bat eta hainbeste gauza biziberritzearen
esango nuke sustatzaile nagusietako bat. Orduan, oso eskertuta gaude, ze kontu hau ez da bakarrik garrantzitsua Oiartzunentzat, baizik eta orokorrean pelota joko hauek maite ditugun ontzat oso importantea da Gipuzkoan eta Euskal Herrian oro har, herri gehiago izatea, hori ez, ekipo badaukatenak, plaza egokitu badaukatenak, eta ez beraz hor sekulako lan egin zuten, guain da ez da inbeste urte, zenbat dira, Anton? 25 urte, denbora pasa egiten da. Uste inbeste zirenik ere, baina, guain dala 25 urte berreskuratu zuten, eta beraz horri esker, gaur egunean, Amasa Bilabona, Oiartzun eta Zubieta dira, Euskal Herrian eta, hirurak Gipuzkoan, pelota errebotea jokatzen den tokiak, ez da? Anton etorri zaigu gaur, aurkeztea, beraiek egindako lana. Urte esan dut, hasi ginala lanian, rekuperatzeko denbo gehiago behar izan duenun. Egile esan, Oiartzun beti izan du da potentzi bat joko zuzenetan. Gauza askok erakusten dute hori. Adibidez, boteluzean pilota solo, 7 pilota solo dauzkagu gure menditan, katalogatuak daudena, dokumentutan atatze, 7 pilota solo horrek esan nahi du, boteluzean haitzen ziela, pila bat, Oiartzu horrek ez. Gero, Pasakan, Zuzko Pasakan, antxe daukagu, konsejupea, eta antxe zeuden oaindik ere aniluak, eta nun eta saria zintzilikatzen zen, ez? Eta errebotian, hemeretzigarren izaldean, 6 ekipo zeuzkan Oiartzunek. 6 ekipo. Orduan, potentzi bat izan du da beti Oiartzun joko zuzenetan. Baina, denborak aurrea eginela, gauzak aldatzen juntzian, Gerra Zibila etorri izan, eta baita ere brea eta paretan kontra jokatze horrek, ekarrizuna zen dena astutzen jutea. Zerora iristea, nio. Izugarrizko plaza bat genuen, Euskal Herriko plazaik garrantzitsunetako bat, beko plaza eta ezkerrak ua ez zutenik bota. Bestela, ezargabe hongo ginen, da nik gaur ez nintzen hemenean aiatuko, zuekin gauz ontaz hitzeiten, ez? Ze pasa zen, momentu batian beko plaza hortzeon, kristo baten ja, futboleako erabiltzen zen, dema apustutako ere bai, eta, udalak momentu batian erabaki behar du ze egin plazarrekin. Biztanleak eta eskatzen dute, parkina. Parkina bat, kriston parkina. Eta parkin bihurtzeko zehatzen da, plantamientu bat dago. Eta orduan ero batzuk, altxatu ginen, mendikute eta mitxelena eta, altxatu ginen nola bat ere, kontzientzia eman nahirik ua ezintzala hortarako erabili. Eta inbertzala plaza hori berreskuratu. Orduan, sortu eki genuen, eta orduan gaudalak, azkenian erabakizun, plaza mantentzia. Da horri esker, hasi ginen, zerotik, berriz, zer berreskuratzen genuen. Gauza da, pensatu genula lehenengoa guretzako errexena, zetik gure helburua zen Oiartzungo joko zuzen denak berreskuratzea, errebotia baina aurrekueke bai, Boteluzia eta Pasaka, ez? Eta baino hasiko ginela errebotiekin. Zergatik, laguna genitulako, laguna Zubietan, lagunak Bilabonan eta lagunak Ifarraldian. Orduan, plaza txukuntzia hori oso posible da, dirua sartu ezkeo, baina jokoa berreskuratzea hori beste kontu da. Oiartzune inoketzegin ez errontaz. Inokez. Ez jolazen eta ez da jokua nola dan da zerre. Orduan laguntza bia izan du genuen. Laguntza genuen, hemen genuen, Bilabonan ebai eta Ifarraldian ere. Ekarri genuen hango entrenadore bat, Pello, Txeleku, eta hasi izan gazte-gaztiei, esango nuke, lehenengo joko garbiko lezioak ematen, ez? Eta gazte horiek prepatzen zian bitartian, zai egoten baginan, bestei gabe, segituan dena, hankazgoa, jungo zan zeren, plaza baina ez ezu plazan jokoik jartzen, plaza hori azkenian, alperri dago. Eta orduan pentsatu genuen ekipua eta inbar genula hasieratik. Oiartzu horrak etzien izango, baina Oiartzunengo ekipoa izango zen. Orduan, Zubietarra jokatu zuten ekipo hortan, Bilabonatarrak ere eta Ifarraldekoak ere. Eta bitartian denbora eman genien gaztiei, prepatzen juteko. Hori izan duzan gure plantamentua. Gaur egun, 25 urte behan dugu, esan dezakegu, Enrique Aurelen jokatzen ekipoa, dana Oiartzu horrak osatzen dutela.
Osea, bueno, hori behintzat lortu genuen. Eta, bueno, hor, ze sistema erabili dugun, jendiari, claro, ikusleak ikuste zutenan, ze pasatzen zela, baina inok ez zuen ezer entendu zen. Orduan, ze sistemak erabili izan ditugun, pixka jendiai esplikatzeko, hasieran normalena zen, esatari bat jartzia, hemen egin izan dugu, horre egin dek, askotan ez. Esatari bat esplikatzen, taka, guain ze pasada. Bueno, hori da sistema bat, ez? Beste sistema zen horri batzuk atatzia. Horri batzuk atea eta jendei banatu. Hau bentsat ezan oso ondo, ez duen ondo funtzionatzen. Erabili genuen, baina baztertu genuen ere. Guretzako igual egokina izan duzan, persona bat edo bi jartzia publikon tartien. Jenden tartian jarri, eta esan jendia ibera, norbaitek nahi balin badu, tertulian egongo gea zea batekin, dakin batekin, eta arre, momentu batean, esplikatu dezake, galderak daude pila bat. Gaiei galderak egin da bat. Orduan, nik uste sistema hori egokiena dela guretzako ala izan du. Ja ikusi denunean, oihartzu barrez osatutako ekipua bazola oihartzunen, orduan ja pasaginean boteluzea rekuperatzea eta pasaka, eskuzko pasaka rekuperatzea. Neskak parte asko hartu zuten pasakan, azken finean ez du minik ematen eta oso divertitu da. Eta bai pasakak, ja federazioen sartzia ofizialki, ja txapelketa ofiziala, Gipuzkoako txapelduna, Euskal Herriko txapelduna. Gaina, boteluzia egin azeginean entrenamentutan hemen izan ditugu, plaza honetan ere, eta bizkaitarrak hasi ziren etortzen, honean, eta bizkaitarrak hau ez zeharra jo, kostakoz baina pixkat eta kosta, oie dia horrenak. Gaur egunean, boteluzien, horrenak bizkaitarrak dira. Eta zeituan asumitu zuten erreglamentu guztia, eta, Nafarrak pentsatzen zuten jabe izango ziala, lasuan gatik eta bar, eta gertatu da, ezetz. Bizkaitarrak nagusitu zira. Hola segitzen dugu, boteluziakin, pasakin, eskuzko pasakakin, eta geho ja bukatzeko, pentsatu genuen, inber genula oihartzungo pelotaren historia. Behiratzen baditu zute igual profesionalen artean ez dago beste munduko gauza hondiko oihartzunen, baina Joko Zuzenetan amigo. Hor izugarrizko historia du oihartzunek. Orduan ata genuen liburu bat, liburu potolo bat ikuste zuten bezala, eta liburu hortan asko hitz egiten da Joko Zuzenetaz guzti. Ia esango nuke gehiena liburu honetan Joko Zuzena dela. Hor esplikatzen da rekuperazio guztia nola indegun, eta geho, hor bertan dauzkagu boteluzeko normak jarria jendientzat, baina komiki moduan. Marrazkitan da bar, esplikatzen da 15 bat,